Gabon, buenas noches, hablamos de fútbol sala, areto futbolari buruz hitz egin behar dugu, Jaizki Areto futbol taldea. Lezotarrak, eta lezotarrak askok bat, Oiartzundik jatorria dutena, beste batzuek Nafarroatik, eske Lezo leku berezia da, eta kirolarako ere bai. Eta Jon Mendizabal, Gabon, zer moduz? Hementxe. Hementxe, oiartzuarra, aitona. Aitona, ni aitona, zu lezotarra, eh? Eta Naparra, ez dut esan, aipatzen zenuen iturendarra? Aita, aita, iturendarra, bueno, mugako ingurukoak, zuk ere Hondarribiakin garai batean muga izan zeneten, Donibanekin ere bai, leku berezian. Futbolean jolastu izan dugu hor plazetan. Bai, hori da, plazetan, Aierru. Aierru taldea, eta Aierru taldea, ba, oroitzapen bereziak ditu, ba, Irungo jokalari batzuekin ere, arretxetarrekin eta beste batzuekin, Aierru talde historikoa eskubaloian, historikoa benetan, eta futbolean ere bai. Bai. Gaur egun jokalari asko, Errenteriako jokalariak, Lezoko bertako jokalariak, bueno. Eta Donibanekoak ere bai. Donibanekoak, Bai, claro, bai, Donibane, bai, bai, bai. Lezo, Errenteri, Oiartzun, bueno, Oarsoaldea hor Oso ba, elkar gaude beti. Bai, elkar ga. Eta gero, bueno, claro, antxotarrak eta bertan antxotarrak afantxokoak jokatzen dute Donibanen ere, horiek ere kantxa eskatzen dute, Alberto Ferreresekin batera, eta bueno, Donostialdea, bueno, eske areto futbolak duen eragina, ba handia da. Zu atezaina zea, ez? Bai, bai. Bai, eta preferenten ari zarete une honetan. Nola sortu zen talde hau, Jaizki Areto futbol talde hau, garai batean? 2007ko omen da, ez da? Bai, ni dakidala, Bai. gutxi gora behera, zien kuadrilla bat jolasten zutela futbol hamaikan Aierrun, Oiartzunen, eta elkartu ziren denak, eta pues, Iker, leheno zen presidentea, sortu zuen kluba, bere kuadrillakin, eta bueno, gure patrozinatzailea da taberna bat, ibiltzen gala Izena esaten al duzu, esaten al duzu. Jaizkibel taberna. Claro, eske areto futbola eta kirola orokorrean ez baldin badago babeslerik, ez dago Bai, laguntza hortikan irten behar da, eh? Bai. Pues hor ibiltzen garen gazteak elkartu ziren, momentu horretan, eta pues, orain arte pues, Jarraitu duzu, eh? kuadrillak aldatzen. Birziklatzen, Birziklatzen, denbora guztian, gazteak sartzen, Jende gazte zaharrak gehiago. atatzen. Baina bere garrantzia du, kuadrilla batek, nola sortzen duen talde bat, eta hor nola osatzen den talde bat, giro bat ere bai, eta ohitura bat, eta areto futbolak, eta bueno, hor, herri batean hori bere garrantzia du, ez da hamaikako futbola bakarrik, baizik eta beste kirol bat ere, eskubaloia ere bai, pilota ere bai, herri hortan, Lezon, hain zuzen ere, ba, areto futbolak bere lekua hartu du, eta, bueno, hortxe du kokaturik, kuadrilla bezala. Bueno, ez dakit gaur egun ze helburu nagusia duzuen? Bueno, pues, a ber, gu gatoz orain, lehen urtean zeuden beste gazte batzuk, eta utzi, bueno, utzi dute, eta pues, ni eta beste bi jokalarirekin, pues, elkartu ginen, eta esan genuen, bueno, nahi dugu elkartu, niri izan ziaten, eta esan nien, bueno, niri gustatuko litzaidake berriz Martxan Lezon hastea, eta ja etxean, ja ni ja ez nahet atea Lezotikan. Lezotik eta Bai. erosoago alde batetik, eta Bai. gero mantentzea, areto futbol, areto futbol kontua alde batetik. Eta, bueno, pentsatzen dut herriko gazteak ere hor ere beste leku bat dutelako, Askok bai, hamaikako futbola maite dute, baina hor leku bat ere, dutela jokatzeko beste joko bat dela, ez da, azkenean ez da ahantzi behar beste jokoa dela, hamaikako futbola bere, araua ditu, Bai. eta bere neurriak, eta areto futbola ezberdina da, eh? Oso, oso ezberdina. Oso ezberdina. Bai, bai. Intensidade gehiagoko futbola, digamos. Explosiboa. Ba, Explosiboagoa. Claro, bai, bai. Aukera gehiago bat Bai. porteri batean eta bestean. Bai. Eta kirol oso, oso betekar, konpletoa da. Nahi dut esan, abiadura behar dela, distantziak ondo neurtu, Bai. ondo jokatu baloia, ez da gauza bera kolpatzea hamaikako futbolako baloia eta areto futbolakoa, hori, kontutan hartu, beste kirol bat da. Eta Bai. gazteak ere aski eroso, gazte asko, aski eroso dira futbol horretan. Ni da, osea, ni jende asko entrenatu dut bere lehenengo urtean areto futbolan eta notatzen zaie aldaketa bastante. Azkenean baloia da txikiagoa, gehiago pixatze du. Zapaldu behar da. Ba, teknika gehiago ere bai, kontrol baloia desberdina. Ba, ezberdina da. Bai. Eta, bueno, kontu horiek nabaritzen, bai, nabaritzen dira, asko nabaritzen da. Zuek, talde bat duzue, bi talde, harrobia, bat. Leheno zegon harrobia, baina pues, lehenengo ekipoa igo zen Euskal Ligara, eta gero urte bat egon zien eta desagertu zen, eta gelditu zien harrobia lehenengo taldeakin, baina gauden kategoria, bueno, orain preferente mailan. Preferente mailan, ez? Ez da erreza ere, eskola behar da, jendea behar da, egiturat osatu behar duzu, ez da askotan erreza, baina gaur egun beharrezkoa, Bai. garatzeko, baina bueno, bitartean konpromisoa baldin badago jendearen artean, ba, mantentzen da egitura eta konpetizioan parte hartzen. Aski serioski, bueno, hor bi talde azaltzen zaigu, Getariakoak eta Nainap, San Pedrotarra, Afantxo Bigarren taldea, eta hor zaudete multzo horretan, bueno, aski eroso, aski lehiakor, Bai, bai. Nahiko berdinduta dago. Berdinduta dago, Bai, bai. Multzoa, ez? Bi partidu irabazi du, bi galdu, Bai. goian edo Bai, bai, behean. goian edo beheran. Orduan konpromisoa, ba, garatu behar da, eta esan, bueno, a ber, pixka bat aurrera. Bai. Ez dakit beste helbururik duzuen igotzea edo hori neurri batean, beti azkenean gero beste urrats bat ematea, beste ardurak hartu behar dira, diru gehiago, konpromiso gehiago, ez? Gure proiektua da saiatzea igotzea, pero aurten igual zaila da, zati da ekipo berri bat, jende asko berria, etortzen diela futboletik, bai, oso zaila, osea, hor gaude, hor finkatu behar da. Hor gaude. Pazientzia pixkatekin finkatu behar da hori, ez? Garatu pixka gauza Osea, gehiago, bai. azkenean hasten zara zerotik, ez daukazu, ja ez dakit, base bat, jola dakizu, dagona ina urteekin, osea da zerotik, ez daukagu baserik, sortu behar duzu base hori, jendea etortzen da futbol hamaiketik, goian jolastu dute, jakin behar dute defenditzen, osea dago lan guzti hori egin behar da. Moldeatu behar dugu orain, Bai, pixkanaka. pixkanaka. Apurka, apurka hori... Bai, baina bueno, saiatuko gera, Bai. egia esan, ez? Noiz entrenatzen duzue? Astelehen eta asteazkenetan. Astelehenetan, asteazkenetan, eta gero norgehiagoka Bai, jokatzen direla ostiralean edo gu etxean beti ostiraletan. Ostiraletan, eh? Bai. Irunen sortu dira, bueno, oraintxe bertan, Irun Futsal, kiroldegian ari dira horiek ostiraletan ere, 9:15, 9:30 bere neurketa jokatzen dute. Zuentzat erosoa, jarraitzaile batzuk ere bai, Bai, izango dituzue, eta zuek, claro, hor ostiralean, aski eroso, kuadrilla bat, beste kuadrilla bat, eta venga, Partida afaldu. Ba, hoxe, partida afaldu, astindu gorputza pixka eta hor, Gu egia esan jende asko etortzen da. Horregatik esan Bai, bai, claro, claro. Bai, taberna montatu dugu gure aldetikan, osea Claro, Lezoko herri batentzat, ez dakit, pospurua piztia bezala da. Hombre, bai. Giro pixka sortaraztea eta kirolaren bitartez. Eta horrek bere, uste dut bere eragina duela eta bere garrantzia ere sortzeko giro hori kirol baten bitartez. Eta kirol, bueno, beti pospurua piztea, giroa, beti zorrotza izan da kirola oso mugitua, oso mugitua, eh? Gainean, aurten kasualitatez gaude Oarsoaldeko jende ekipo asko. San Pedrotarrek ikusten dut hemen, Afantxo ikusten dut hemen. Bai. Claro, eske. Azkenean beraiek ere ekartzen dituzte. Altzatarrekin ere, claro, oso Bai, gertu. denak ezagutzen Claro, ezagutzen bai. gara zarete. Irundarrakin ere bai, eta, bueno, azkenean, Bai. ez dut esango etxekoak, baina ingurukoak, gutxi gora behera, ez da? Errazago ere bai, bai, etortzeko beste taldeko afizionatuak ere bai, pues. Bai, bueno, giroa sortarazteko, baina giroa bai, oso garrantzitsua da giroa sortaraztea eta giro horrekin bizitzea, baina Pero kiroltasunez, eh? Bai, bai, hombre, pentsatzen du, kiroltasunez. Bueno, igual partiduan pixka bat, Bueno, pike, baina gero ja, Ze nahi duzu, ez duzu jokatuko, venga, hemen apaizak Eske nik gauza asko ikusi ditut horregatik Nik ere bai, ikusi ditut gauza, ba, ez areto futbolean bakarrik, eh? Baizik eta hamaikako futbolean ere bai, eh? Hombre, hombre. Zen. Bai. Aipatu dut apaiza bezala, barkamena, ba, apaiza pilotan ari zenean eta futbolean ari zenean, garai batian, ba, sotanakin edo sotanarekin, ba, eurra ere bai, eh? Eurra. Eta kiroltasun hori ba, babesten duzue eta neurriak alde horretatik hartzen dituzue, ze ba, claro, epaileekin ez da erreza izaten. Jokalarien artean ez da erreza izaten, eta gero epaileen erabakiak askotan errespetatzea, ba ez da Ni beti oso erreza. esatet, epaile izatea oso zaila. Bueno, hori da. Bi aldetatik etortzen zaizkizu kolpeak beti. Beti, Osea, beti. Beti. Bai talde batetik, bai beste talde batetik, eta ez da erraza. Horregatik beti eskaera egiten dugu, hemendikan eta beste lekuetan, gero ez da erraza. Gero hori betetzea ez da erraza. Iristen zera ostiral batean eta nahi duzu jolastu eta ez da erraza. Eta bai, epaileak errespetatu behar duela, noski. Epaile gabe ez dagoela konpetiziorik, noski. Ere bai, claro. Hori badakigu, baina eguna iristen da eta askotan, pixkat, ba, urduritasunaren kontuak edo, bai, zuzer. Eta berotzen zera ere, bai, nahi gabe edo, segun ta nola dijoan partidoa. Epeldu pixkat, eh? Bai, baina, bueno, gero azken finean ere bai hitz egiten duzu batakin eta besteakin, eta normalean konpontzen gera, ez? Bai. Hori Ni gutxitan haserretzen naiz egia esan. Gutxitan haserretzen, baina noizbehinka, bai. Bai, esate egun txar bat claro. Denak daukagu, eh? Bai, arbitroa, bai jokalaria, bai entrenatzaileak. Jokalarien hutsuneak, bai, bueno, barkatzen diegu, baino epaileeri askotan ez diegu barkatzen, hori da kontua. Eta hala eta guztiz ere, areto futbolak eta beste kirolak ere behar du, ba, hori, finkatu eta martxan jarri eta errespetu, bestenaz ez dugu kirolari. 2007an sorturik talde, 20 urte berehala beteko dituzue. Hemendik bi denboraldira. Bi denboraldira, 20 urte, 20 urteetan gauza asko pasatzen dira. Bueno. Bai, gora berak egon dira, bai jaitsi, igo, Hoi kirol aldetik. Bai. Baina egitura mantendu egin da beti. Bai, ni egon naiz eramaten kluba 3-4 urte, eta, bueno, beti saiatu gea, pues, bai herrikoak izatea, zaila dela, zati azkenean bai Muntxarpe, bai Aierru daude bere, eta azkenean, pues, zaila da, pero, bueno, ni beti eduki dut, nire printzipioak dira Lezoko jende izatea. Ta gero kanpotik, bai San Juanetik, o ez dakit horretatik, izatea norbait gertukoa. Begira zu, kanpokoa, Lezo Bai. eta Donibane. Ja, pero Elkarrekin ezkonduak asko gutxi edo bikotean bizi direnak, lezotarrak, San Ni beti Juandarrak eta errenteriarrak. Nire iritzia beti izango da berdina. Bai, baina, bueno. Etxeko jendea dagonean, Bai, ados. aurpegia eman behar da. Eta kanpotik etortzen denean, batzutan gauzak gaizki daudenean, Ba, baina, bueno, Donibanen eta Errenterien ez dakit, hori, bat egite, hor, ez dakit, herrian bertan hori Ni asko disfrutatu dut. Bai. Urte guztietan. Egon dira momentu txarrak, ona, eta azkenean begiratu behar duzu alde ona. Bai. Ikasi eta aurrera jarraitu. Begira ezazu, Irunen eta Hondarribian gauza bera gertatzen da. Bueno, hor, areto futbolean arazo gehiago dira hor, talde bat egon zen Portu Etxean Hondarribian, Irungo bowling garai batean historiko bat, eta bueno, hor, ba, ezberdina. Beste kiroletan ere, ba, hor, beti askotan garai batian gehiago, sortzen zen, ba, Bai, pike, pike hori, bai. eta baina hori sanoa da, ez? A ber, Donibaneko talde bat Pasaian dago pike asko. Pasaian dago pike asko. Pixka asko, Claro, asko. claro, bera, Pasaia, Lezo eta Errenderi eta Oiartzun ere sartuko dugu ekuazioan. Ekuazioan sartuko dugu Oiartzun. Bai, hor, bai. Pero bueno, ni denekin, pero Pasaian dakaten pikea. Pasaian eskaera bat dute kantxarekin. Atzo Dago bakarrik kiroldegi bat. Kiroldegi bat dago hor, eta claro, eske Pasaia berezia da. Egitura, jende gehiegi eta hirigintza mailan berezia da. Claro, eta orduan, ba, kantxa bat Donibanen dagoela, eta baina zuek azkenean suertea pikin bat duzue, ez da? Bai, pero daude ekipo bai, asko, pentsatzen osea, dut, eta ekipo asko eta, Ni hasi nintzenean, bai. ni hasi nintzenean entrenatzaile bezala jaiskin, osea, geneukan kiroldegia libre. Bai. Bakarrik ginen gu, eta gero Aierru areto futbola egon zela bai, egon zela bigarren maila arte, bigarren B maila arte iritsi ziren, eta gero desagertu zela. Eta ginen bi ekipo horiek, eta ez geneukan, entrenatzen genuen ordu terdi, bi egun ordu terdi, beraiek uste dut gehiago. Eta orain dakazu bi ordu astean, Ta justo. Osea, zure aurretikan ekipo bat dago, eta zure atzetikan beste bat. Beste talde bat, bai. Gertatzen dena, gertatu eta bi aldiz aipatu duzu, bai, iritsi zarete Euskal Ligara eta Ayerru iritsi da bigarren B mailara, eta gero desegin da hori. Azkenean, ez dakit, igotzea hainbeste zigortzen duen egitura hori ez baldin baduzu tresnarik mantentzeko, ez dakit, arrisku bat hartzen den alde batetik. Ni uste dut asko notatzen dena dakana harrobia. Ez daukazu kantera, azkenean zaila da. Horregatik aipatu dizuet hasiera batean harrobiaren kontua, ba, bere garrantzia du, baina claro, ez baldin baduzue azpiegiturarik, ez baldin baduzue ordutegirik, ez baldin baduzue egiturarik, diru, azkenean diru, pixkat diru kontua da, ez? Bai, ere. Claro. Baina harrobia izatea kirol honetan, kirol gehiengoetan, baina, Jo, pues, ez? gu da orain egon gea, eduki dugu hilabete bat, egon geala entrenatzen 6, 8. Eta azkenean ez daukazu harrobi hori igo dezakezula jendea. Bai, igotzeko eta kalitatea emateko entrenamenduari, ez da? Bai. Eta asko notatzea. Nik uste ditut klub asko dakatena, eta azkenean, pues, beti dakate jendea. Eta zu batzutan joan behar zara partidu batea 6, eta fisikoki azkenean, pues, notatzea. Nabaritzen da, hori argi eta garbi. Bai. Aipatu dugu diru aldetik, aipatu dugu babesleak ere, eta Jaizki betikoa. Jaizkibel taberna eta aurten da. Betikoa. Bai, Jaizkibel taberna egon da lehenengo urtetik. Ba, mila esker, beti aipatzen dugu hemen, mila esker babesle guztieri. Bai. Azkenean kirola babesten dute eta laguntza, bate, ez da dirua hor, diru hori, da azkenean zabaltzeko, kirol espiritu bat, gizartea hobetzea, kirolakin gizartea hobetzea gehiengoetan, eta gazteak bere lekua izatea, hor, eta atzetikan baldin badago babesle bat, hori oso garrantzitsua Gu aurten da. ditugu gehiago, lau ditugu. Lau ditu, bai. Aipatzen ahal dituzu, eskertzeko ere bai. Bai, badet, bai. Ja, noski, bai. Olaitzar eraikuntza, Bai. dela gure bigarren patrozinatzaile handiena, gero dago Izai taberna, Bai. eta gero Iriartene jatetxea. Ez dakit Iriartene ezagutzen dugu taberna eta oso ondo jaten da. Oso Garai batean kroketa batzuk jaten genituen. Gaur, Bai, eta haragia, fama asko daukate, bai. Baina kasu honetan, nola, gazteleraz esaten da, coge la fama, carda la lana. Ez, hor famatua da, eh? Famatua eta oso, kroketa oso goxua, haragia oso goxua, eta, benetan, eskerrik asko kirola laguntzeagatik. Hori, uste dut, deno gaudela ados, kasu honetan, eta adostasuna oso erraza da, ba, bueno, kirol talde bat, baina kirol talde bat kirola egiteko eta gizarte hori mantentzeko eta espiritu hoberena mantentzeko. Eskerrik asko babesle guzti hori, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela mantentzea espiritu hori. Ba, gero, taldea mantentzea 6-8 jokalariekin entrenamendua hori ez da hain erraza, nola kudeatzen duzu hori? Bueno, azkenean zu konprometitzen zeanean, pues, badakizu ez dagonean harrobia gertatu daitekeela, eta pues, ni esaten diet beti bezala. Gaudena, gaudenekin eta egurra. Egurra, claro. Osea, eta eutsi. Claro. Ez, claro, ez eta egia esan ez dugu fallatu, eh? Gabonetan ere ez gea geatu. Ondo. Zati da, beraiek daude gogotsu ikasteko, claro. Ni beti izatet, entrenatzailea hor dago, baina beraien aldetik ere atea egin behar du dena. Zati bestela bat ez da etortzen, bestea ere ez, eta egia esan konpromesu aldetik ekipoa hamarrekoa da. Bai. Hor, kolektibo batean konpromesu hori mantendu beharra, bestenaz, ba, arazoak sortzen dira, eh? Baina kolektibo batean, egia da, eta azkenean kirol kolektiboa da, eh? Bai, noski, eta hor konpromesu hori mantendu behar da. Herrian nola moldatzen zarete, aipatu izan duzue, jarraitzaileak hor dituzuela, Bai, jende asko. bizitasun osoarekin eta bere hoberena ematen ostiraletan, ezta? Bai, bai. Egia esan jendeari ezin diogu gehiago eskatu. Ni ez nun espero aurten hainbeste jende etortzea. Ba, mila esker ere, eta bizitasun hori mantendu behar duzu eta nola aipatu duzu, ba, taberna bat, irekitzea eta beti giroa izatea. Ambiente gehiago egoten da. Noski, noski. Eta jokalarientzat, zuentzat ere, ba, Ba, Hombre, ba, bai. Gustora hartzen dira gauzak, eh? Hombre, behian jolasten ari zeanean eta animatzen daude, o zure izena esaten, o, jo que se, pues bai, etortzen claro, eta animo horiek, bai. Eta ez bakarrik etxekoek, ze ba, lagunek eta, claro. Eta beste batzuk ere, herritarrek ere bai, ez? Eta azkenean bai jende asko kuadrillakoa ezagunak gea denak, eta Claro. ikustea ezagun bati, pues beti bai. Niri asko gustatzen zait jun Aierru ikustea, Doni Pari, areto futbol, egon nintzela entrenatzaile bezala, bai. Baita. Asko gustatzen zait jun ikustea, eta azkenean denak ezagutzen gea, eta bueno, pues animatu behar gea bata bestea. Laguntzen gera jende Hori da. artean, bai. Konturatu zarete, noski nola ez, Oarsoaldean bai Donipari, bai zuek, bai Afantxo, bai Pasaia inguruan, bai Oreretan, bai Oiartzunen, bueno, baino talde ugari. Bai. Eta hor azpitik zeo zer dagoela, sustrai bat kirola honekin badagoela. Lezon daude bi talde, eh? Lezon bi talde, Gantxu, bai, ez dakit ezagutzen duzute. Bai. Eta harremana oso ona daukagu. Bai. Ez esan ze, ba, bere nola ze garrantzia duena, ez da? Sustrai bat dagoela kirol honekin. Zergatik? Ez sustrai hori, nola da, nola bizitzen da kirol hau? Ni oroitzen naiz Bizitasunarengatik, abiadurarengatik, zer du? Ni uste dut Ze amua du? Ni nere ustez ni txikia nintzenean, joten nintzen ikustea, pues hori, areto futbola, eta ja badirudi gusanilloa sartzen zitzaizula. Orduan pues esaten zenuen, pues a ber etorkizunean ni ere bai hemen egoten naizen, eta nere kasua behintzat horrela da. Orduan agian jendea ere bai kasu hortatik jarraitzen du. Bai. Ni ere, a ber, ez dakit, igual ez da hainbesterako, baina udan egiten dira torneo asko, Bai. areto futbol munduan, eta igual jende asko ikusten du gustatzen zaiola, pixka bat, eta azkenean pues, ikusten badu herrian dagoela talderen bat. Zati, ni hasi, gu dauden hiru jokalari gure ekipokoak, egon ziren Aierrun futbolean, eta ni entrenatu nien, futbol 11an Aierrun, eta gero beraien aldetik atera zen nahi zutela probatu jaiskin, eta esan nien, bueno, zuek nahi baduzute, ni bueltatuko naiz, eta probatu zuten, eta hiru jokalari oso ona atea dira. Bueno, hori Hirugarren mailan egon dira. Hirugarren mailan jokatzen egon dira. Bai, bata Fantxon eta bi Doniparin. Ba, harrobi bat bezala, egiten baldin bada gaizki, bai Afantxorentzat, bai Doniparinentzat, baina bueno, azkenean zuentzat, eh? Eta Bai. lezotarrak dute hor, ba, aukera bat, kirola egiteko, kirol, ez berezia, kirol oso sanoa da. Bueno, aipatzen dugu beste talde, beste arduradun batzuekin oso kirola berezia dela, eh? Eta aipatu dugu ze bizitasunarengatik, eh? Eta hori kontutan hartu behar dugu. Berre, Gipuzkoak galdu egin zuen, indarra, ez emaitzaren aldetikan, eh? Indarra kirol honekin, baina berriz berpiztu egin dela aipatu behar da, eta indarra hori berreskuratu duela. Ze uste duzue alde horretatik? Ni hola egon naizela jarraitzen, gustatzen zait pila bat, areto futboleko mundua, pues orain ikusten duzu hirugarren mailan eta pues Donipari, Tolosala, bai, Tolosala, Afantxo, Mondrate, bai. dia gipuzkoarrak eta daude goian, osea, ez dakit oraintxe nola dauden, eta hori nahi du esan berriz, Bai, pues, Gipuzkoa mailan indarra dagoela. Bai, berpiztu egin da, eta gero ja, bigarren B mailan ere Eta Antiguoko igo dela, igo zela lehengo urtean Antiguoko igotu dela, eta Lauburu Ibarra bertan dagoela, eta bueno. Ondo egiten ari dira gauzak. Bai, gauzak pentsatzen dut, Bai. baina pazientzia Azpitik ere bai hasten baldin bazea eta jarraipena Claro, ematen harrobiarekin, bai, pues baina pazientzia pixkatekin. Bai, Hor, bai. huts bat azaltzen dena, ba, nesken kontua. Bai. Nesken kontua. Talde bat bakarrik Arabako ligan ari dena, baina azkenean ez dakit zergatik zer gertatzen den Gipuzkoan ez du asmatzen ligatxo bat egiteko, ez dakit ze Igual denbora eman behar zaio ere bai, ez? Bai. Futbolan pasatzen Eta gero hitz egiten duzu herri arduradunekin eta gero herri guztietan arduradunak eta esaten du, bai, osatzen ditugu talde batzuek. Edo osatzen du, baina gero ez dugu ligarik. Ja. Ja. Eta Altzan bertan aipatu dute, Legorreta inguruan, Tolosaldean, Tolosaldean badakit Eibar aldean, dagoela. Eskoriatza aldean, eta azkenean nola ba ez dugu denon artean bideratzen ligaxka bat, antolatzen. Nik uste dut oso garrantzitsua dela nesken liga, beste futbolean hori. antolatua dago, bideratua dago. Eta beste kirol batzuetan ere bai. Zergatik ez areto futbolean? Eske da, egia esan, mira, ez dut inoiz pentsatu, baina bai, egia da, zaila, ez dakit, eske ni ez, hor, mian, gero ni entzun dut kanpotikan ere, pues, jende asko saiatu dela, klub asko saiatu diela, pero ez dakit. Gu Lezon jaizki aretoan ez dugu pentsatu inoiz, egia esan. Pero bueno, ez dakit, ez izan inoiz zeoze proiektu berri bati ere, eta polita izango litzake, pero claro. Beste kiroletan, bueno, bideratzen, egia esan, beste laguntza batzuk egoten dira, jo, hasiera batean ere borondatearekin hasi ziren, aurrera pausoak ematen, hori bideratzen ari da, errugbian ere, hain zuzen ere, hori ere jarraitzen ari da, pilotan ere bai, hamaikako futbolean ere bai, da, bueno, apurka, arraun munduan ere bai, ba, bueno, a ber, ea, Gipuzkoan hain zuzen ere, ea, areto futbolak bere lekua hartzen duen. Arrauna igo da pilo bat. Bai, arrauna asko igo du, eta nahi dut esan, ea, ba, neskek bere lekua. Ni uste denborakin, hori joan behar da, bai, pixkanaka, zati, azkenean egiten duzunean azkar eta pentsatu gabe gauza. Askok aipatzen dute hamaikako futbolak jaten duela asko. Bai, ere. Neska asko eramaten duela, claro. Pentsamendu aukiko dute futbol handian, digamos, hamaikakoa futbolean, eta bueno, hori bai, eske indarra asko hartu du, bai, nesken munduan asko garatu da alde horretatik. Bueno, xoxa aldetik ondo zabiltzate, edo beti eskeka, edo no... Ez. A ber, gu dakagu... Gastu gutxi. Ez da, egiten dugu urte, ez? Asko kobratzen duzuela, ez? Ez. Kontratu profesionalak eta beste. Gu egiten dugu urtean, ez, saiatzen gara dena ordaintzen, eta gero hurrengo urterako, pues, beti... Afari bat eta kito. Beti, ez, afaria hori da gure kontua. Ni multa jartzen dut. Multa, bueno, multakin finantzatzen dugu gauza batzuk, bai. Artista, orduan, artista. Claro, zorrotza naiz horrekin. Bai. Jo, oso zorrotza. Bueno, afari bat. Puntualitatea, claro, niretzat, hori ondo dago, hori ondo dago. Bueno. Claro. Oso ondo. Ba, eskertzen dizuet zuen bisita, eta ea jarraitzen duzuen Lezoko, ez bakarrik Lezon, Lezoko inguruan ere, zuen hoberena ematen eta garatzen kirol hau, Kirol zoragarri bat da eta alde horretatik hori, ba, aldarrikatu behar dugu, denon artean eta eskerrik asko berriz ere abesle guzti hori. Hori da, hor, berriz errepikatuko duzu, Jaizki taberna. Jaizkibel taberna, Olatz Irakuntzak, Izai taberna eta Iriartenea. Oso ondo. Jatetxea. Ba, eskerrik asko, eskerrik asko benetan, laguntzea Gaizka Oreto futbol taldea 2007tikan Lezon eta bere proiektua beti garatzen. Eskerrik asko, Toretxea jauna. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Mendizabal jauna, eskerrik asko gurekin izateagatik eta jarraitzen dugu areto futbolarekin. Hablamos de fútbol sala ahora con los resultados del fútbol sala que marcan la dimensión en Segunda División B. Y aquí recordamos que CMO Valves Lauburu Ibarra sigue siendo el líder con 47 puntos en la clasificación. Y bueno, pues trabajando y realizando una temporada importante, ganó 4-8, muchos goles, pero con el valor de jugar en el exterior en la pista de Albelda. Picassent ganó por 2-1 a Anaitasuna, Segovia también ganó en el exterior, en Sala Quintos, Entre Ríos se impuso por 2-1 a Conteiro, también la Unión Deportiva Leches 5-1, es muy difícil ganar en esa pista a Cadrete, hay que subrayar Antiguoko Estudio Dental Barrenechea, que perdió en casa 1-2 frente a Ciervana. Está sufriendo mucho Antiguoko. Hay que seguir trabajando, hay que crecer, es una categoría que merece la pena y ahí está en 14ª posición con 17 puntos en la tabla clasificatoria. Tenemos que llamar un día de estos para darles ánimos, porque es un equipo de la capital importante y tenemos dos referentes, Lauburu Ibarra, Antiguoko, y hay que seguir en esa línea. San Juan se imponía 6-4 a Villa de Ribafrecha y Pinseque conseguía ganar por 9-1 a Ochartabe de Bilbao. Repito, en la clasificación líder el CMO Valves Lauburu Ibarra por delante de Pinseque. Aquí estamos en 47-45, 38 Ochartabe de Bilbao, Segovia con 36, los mismos que Tauste y Picassent, con 35. Luego ya buscamos a Auzoak Ciervana con 22 puntos en decimosegunda posición, Entre Ríos Automatización 19, 17 tiene Antiguoko Estudio Dental Barrenetxea, Anaitasuna con 10 y 8 Albelda. Para la próxima jornada destacamos los choques entre el conjunto de Villa de Ribafrecha Otxartabe de Bilbao, Ciervana frente a San Juan, Sala Cadrete, Antiguoko Estudio Dental Barrenetxea, equipo donostiarra, Conteiro frente a Unión Deportiva Loeches, Segovia frente a Entre Ríos, conjunto de CMO Valves Lauburu Ibarra, el líder de Ibarra en estos momentos recibirá a Sala Quinto, el cuadro de Anaitasuna a Albelda y Picassent a Pinseque. Bueno, pues tenemos más marcadores en tercera división. Usansolo empató a 5 frente a Aurrera de Vitoria. Afantxo perdió 2-3 frente a Donipani, o Donipani ganó 2-3 frente a Afantxo. Los dos equipos pasaitarras, el gran derbi pasaitarra, con victoria del conjunto de Donipani, que es segundo en la clasificación. Otxartabe B 6, Gernikako 6, 5-3 ganaba Mondrate a Kukullaga, Tolosala perdía 0-1 frente a Lauburu Ibarra, el segundo equipo. También Jarrilleros, es un buen equipo, empataba 2 frente al Oiartzun, empate del Oiartzun en Vizcaya, Escoriaza 5, Lagun Onak 5 y empate a 4 también entre Araba y Monte Aratz Aguraingo. Entonces, en cuanto a los marcadores en la clasificación, Mondrate es líder por delante de Donipari, 42 y 37, 32 puntos Kukullaga, Tolosala con 32, también ya con 29 Afantxo, Escoriaza con 27, Aguraingo con 27, cierran la tabla Lauburu Ibarra con 14, 14 Lagunak Usansolo con 12 y Otxartabe B con 8 puntos. En la próxima jornada ya nos encontramos con Donipani Aurrera Vitoria, el choque entre Gernikako Lagunak Afantxo, Kukullaga Otxartabe, Lauburu Ibarra Mondrate, Oiartzun Kirol Elkartea Tolosala, Lagun Onak Jarrilleros, Aguraingo Escoriaza, Beti Araba Usansolo. Estos son los choques en tercera división. Seguimos con el fútbol sala también a estos niveles. En la Liga Vasca masculina, Elorrioko 3, Tintoreria Ura Batzarre, Fútbol 5, 4, Elorrietako 4, Gora Viuda de Sainz 7, Durango 4, Iturriondo 4, Leioa 5, Mama Amerikako 7, Ibaialde 2, Naipe Aloñamendi 3, Iraipe Aloñamendi 3, Goierri 4, Albardero 5, Solobarte 2, Artarromo 3. Más asuntos, aquí el líder es el Albardero con 40 puntos, 43 puntos, 41 tiene Arangoiti, Sasiko a 33, 30 tiene Ibaialde Mamarigako con 29, 28 para Artarromo Santurtzi con 25 en la parte más baja, Solo Arte con 20, 16, Leioa, Batzarre Fútbol 5, 13, los mismos que Sestao, y Goierri cierra la tabla con 8 puntos. Para la próxima jornada tenemos más choques: Gora Viuda de Sainz frente a Ura Batzarre, Iturriondo frente a Arangoiti, Mama Amerikako recibe a Durango, Sestao a Leioa, Artarromo recibe a Santurtzi, Aloñamendi Soloarte, Albardero Ibaialde y Goierri Elorrioko. Son las referencias que tenemos a ese nivel. Luego la división de honor regional, Altza La Terraza 7, Macas Gorka Margoak 2. Aquí se celebró el homenaje a un patrocinador importante del deporte, un promotor de Alza, del deporte también de Herri Kirolak y del futsal, que era Eñaut Elizalde, recientemente fallecido, se le recordó en un acto entrañable en el Polideportivo de Altza, con un triunfo del Altza La Terraza, Gaintxu 7, Idiazabal 0, Eguzki Arkupe Rehabilitaciones 5, Melemele Tolosala 6, Janra Blue 6, Euskalduna 1, Miren Taberna Oiartzun Kirol Elkartea B, 4, Bilcoin 6, sigue firme el líder, más Txakun 1, Antiguoko D4 Reformas 6, Martutene 4, Benetazko 4. En la clasificación el líder, Bilcoin, que sigue con mucha firmeza, con 40 puntos, con 33 Martutene, con la tercera posición para Altza La Terraza con 27-24 Oiartzun Kirol Elkartea, Miren Taberna, Benetazko con 28, Janra Blue con 22, Macas con 20, 19 tienen Eguzki Euskalduna, 17 Txakun, Antiguoko D4 Reformas con 14, con 15 puntos, 14 tiene Melemele Tolosala, Gaintxu con 12 y no tiene ningún punto el equipo de Idiazábal. Para la próxima jornada, Benetazko, Altza La Terraza, Makas Gorka Margoak Gaintxu, Idiazabal Eguzki, Tolosala Janra Blue, Euskalduna Miren Taberna Oiartzun Kirol Elkartea, B, Bilcoin el líder frente a Txakun y Antiguoko D4 Reformas frente a Martutene. Más partidos de la categoría preferente senior, en este caso San Pedro Tarra 5, Jaiski Areto Fútbol Club 5, otro empate entre Anoeta y Egintza, Galactic 2, Zarauz Gran Camping 1, Laskorain 1, Ostiko Aterpe Inmobiliaria 1. Ya han visto los primeros marcadores, todos empates, máxima igualdad. Luego la victoria de Nainapa Antiguo Kirol Club a 6 a Fancho B 4, Irún Futsal ganó Irún Futsal 7-2 frente a Altza La Terraza B, Macas 5, Getariako Keta 5. Líder el San Pedro Tarra con 28 puntos, tres equipos en el liderato aquí, Nainap y Getariako. Con 25 llega Fancho, Jaiski Areto Fútbol Cluba con 23, 23 tiene Egintza también, Anoeta, que se encuentra séptimo con 22, 21, octavo Zarautz Gran Camping, Laskorain con 20, con 14, Ostiko Aterpe Inmobiliaria Galactic, 13 tiene Macas, Irún Futsal, que sale de la zona complicada, vamos, del farolillo rojo con 7 puntos, los mismos que Altza La Terraza en estos momentos. Para el próximo fin de semana, recuerden también choques entre Getariako, Anoeta, Egintza Galactic, Zarautz Gran Camping, Laskorain, Ostiko Aterpe Inmobiliaria Nainap Antiguo Kirol Kluba, Afantxo B San Pedro Tarra, Jaiski Areto Fútbol Kluba, Irún Futsal, Altza La Terraza B, frente a Macas. Es una nueva jornada y nos vamos también a la competición guipuzcoana en primera división de honor regional, senior masculino, Kutxa 7, Goierri 0, Mondrate 3, Lauburu Ibarra 3, 8-1 ganó Ekin Oria Futsal a Izarraitz, Urnieta 4, Orestilla 2, Eskoriatza 4, Donipari B, 1 en la tabla clasificatoria, Eskoriatza en primera posición con 31, 27 tiene Ekin Oria Futsal, tercero Orestilla 25, 23 Urnieta. En esta tabla clasificatoria, Kutxa con 23, 20 Lauburu Ibarra, Donipari B 15, 11 tiene Mondrate, Goierri con 7 y 3 tiene Izarraitz. En la próxima jornada, Izarraitz Lauburu, Urrestilla Egin, Ekin, Oria Futsal, Donipari Urnieta, Goierri Eskoriatza y Kutxa Mondrate. Y también en el otro grupo, en el grupo segundo, en esta jornada 13, Anoeta 5, Eguzki 3, Garaje Tolosala B 8, Zaldibi 6, San Pedro Tarra B 1, Janra Blue 7, Gamón Auzi 2, Urnieta 4, Eibartarrak 2, Ataun 10. Precisamente el Ataun es el líder con 34 puntos, 31 tiene Janra Blue, tercero Garaje Tolosala B con 27, 23 tiene Ausa, Eguzki quinto en la tabla tiene 21, 16 tiene Anoeta, Gamón Auzi con 11, los mismos que Urnieta, San Pedro Tarra B con 7, 4 Eibartarra, que para el próximo fin de semana jugarán Eguzki frente a Ausa Zaldibi, Janra Blue Anoeta, Urnieta San Pedro Tarra, Ataun Gamón Auzi, Eibartarra, Garaje Tolosa, Tolosala B. Bueno, pues hay que subrayar que estos marcadores de la competición hay que recordarlos y sobre todo hay que recordar una vez más que este deporte, como todos en general, tiene jueces. Y tienen también chicas que se dedican al mundo del arbitraje y que evidentemente, lo recordamos siempre, se ruega máximo respeto a su actuación, porque no hay fútbol sala sin futbolistas, evidentemente, pero tampoco hay fútbol sala sin árbitros. Si no hay árbitros, no hay fútbol sala, o sea que es conveniente respetar la actuación arbitral. Yo ya sé, sabemos todos los que hemos estado en el mundo del fútbol y en el deporte en general que es complicado y sobre todo en determinadas fechas y en determinados horarios, cumplir con ciertas normas de convivencia social. Yo ya lo entiendo perfectamente, pero el fútbol sala y otros deportes, pero el fútbol sala está haciendo un gran esfuerzo para que todo esto funcione medianamente bien, con lo cual máximo respeto a los componentes de los árbitros, y en este sentido hay que hacer un esfuerzo por parte de todos, de todos. Vamos a ver si es posible y seguimos avanzando en ese capítulo. Así que esa es la referencia de última hora que les quería recordar. Nada más, todo esto ha sido posible gracias a Xavi Bermúdez. Gabón, buenas noches.